Polentzi, nola ikusten duzu Txorierri azkenean, urte gutxitan talde pilo bat sortu dituzu, ezta? Bai, hasi ginen hiru talderekin, eta hori dazkagu 13 talde. Talde gehienak dabiz euran ligetan goian. Dazkagu taldea hola errenduzko mailan, eta dabiz negarrenak geratzeko borrokan, eta Abizan ikusten partidu berezkak, dabiz lehenengoa eta hori garren fasean, geratzen dira Bizkaiko txapeldu. Eta talde guzti horiek Txorierri eskualdea ordezkatuz, ezta? Derio Sondika, Zamudio, okerez banago? Bai, hori da. Dazkagu taldeak amekuak dianak, Sondikakoak, gero Zamudiokoa bertokoa baita, eta arazo gehiena dakagu Minika Derion, eta orduan batzen dugu Derio eta Zamudioko jendia, eta gero dakagu senior bat dagoela aleku guztietako jendia eta Bilboko baita. Izondo, bueno, eta aurten egitasmo berri bat martxan ipini du, kluba pizkate euskararen presentzia areagotu nahi du, ez bakarrik partidatan, entrenamenditan, ere komunikazioan. Nola ikusten duzu euskararen egoera saskibaloiaren munduan? Bueno, hasieran uste nuen gutxi daude erabiliko zela, baina gero eta gehiago erabiltzen da, bat ezme entrenatzaileen esfortzua da, eta oin zuen laguntzak arbaitea lortu izan dugu iztegi tekniko-taktiko apur bat sartzea. Gutxinaka hobetuz eta arrera batez ere ona izan du. Eta, bueno, postekoa ere, hainbeste neska aritzea kirola saskia egiten, oizkoa da, hain arraroa ez da, neskak ikustea saskibaloian, baina denetan egitu ez da, butiak neskak, eta esan daiteke zentzu horretan importantea dela ere berritasuna sustatzea, ez da? Bai, hori da. Normalian Bizkaia mailan gauz neskan talde gehiago, eta gure helburua batez izan da hori, gogorrak eta indartzuak izatea neska mailan, baina justo bertartzen dena da, mutilen taldea 2004koa oso ona da, eta errontzen asko taldea klubean, baina dazkagu 2004ko taldeak oso onak, horrek balia izango dau atzetik datozenak gogoia bekin hartzea. Bueno, eskerrik asko eta zorionak egiten duzuen lana gaitik, eta gurasoak ere ikusten da, babesa emoten dietela bai neskei, bai mutileri, eta hori importantea da, ezta? Azkenean kume gabe ez daude talderik, eta gurasoa gabe zaila. Bai, hori da, azkenean guztio jarri behar dugu gure partez proiektua aurrera jute. Mil esker. Zorionak eta hola jarretu.